Finlandian ezin dudalako inorekin euskaraz hitz egin. 5 urte neramatzan euskaraz hitz egin gabe eta online izena emateak aukera ezin hobea eskaindu dit euskara erabiltzeko. Ni gasteiztarra naiz, baina orain dela 5 urte etorri nintzen Finlandiara bizitzera. Eta nire taldekideak euskaldunak eta Espainiako leku ezberdinetakoak dira. Adibidez, taldekide bat Valentziakoa da. Asteartero batzea saiatzen gara, eta astean zehar egin dugunaz edo albisteez hitz egiten dugu. Zalantzarik gabe. Euskara erabiltzeko, mintzatzeko, praktikatzeko eta jendea ezagutzeko aukera ezin hobea da. Euskaraz hitz egin nahi baduzu, eman izena online taldeetan.